Fantasia da barrenean pizten den bizigogoa. Eta fantasia izugarria, negu hurbilean, kulturaren beroa. Mila eta bat arrazoi bada, Durangoko azoka fantasia da. Mila eta bat arrazoi bada, Durangoko azoka fantasia da. Mila eta bat arrazoi bada, Durangoko azoka fantasia da. Eskerrik asko. Fantasia izan zen, iragana irabazten lagundu ziguna, eta fantasia da, eta izango da, gaur zein etorkizuna irabazten lagunduko diguna. Eta badaukagu Durangon fantasia zehatz bat. Durango, euskal kulturaren eta euskararen egoitza bihurtzea. Gazte ezagun batzuen gana jo nuen eta galdetu, zer esan nahi du zuentzat fantasia da esaerak? Itzela erantzun zidaten, zerbait zoragarria, egundokoa, kristorena. Horixe, opa dizuegu, aurtengo edizioa, baizik ez besterik izatea, fantasia da. Durangoko azokak aukera ematen digu bertatik bertara egoteko sortzaileekin. Gertutik ikusteko nork eragiten dizkigun liburu edo abesti baten orrialdeetan irauli daitezken sentsazio, emozio eta hausnarketa guztiak. Azoka beraz, aukera ezin hobea da, are gehiago sendotzeko gure hizkuntza eta kultura maite ditugunon arteko loturak. Gazteak, ere bai. Azoka gaztea, bizia eta freskoa izango da urtengoa. Eta ikaragarri posten gaitu horrek. Gazte ugari izango ditugu, erakusmaietan lan berriak ere erakusten, baita aurkezpenetan eta zuzenekoetan parte hartzen ere. Eta gazte piloa espero dugu bestaldean ere, zaleen artean. Egitarauko ekintza asko haientzat prestatu ditugulako. Gozatu, sentitu, unkitu, liluratu eta amestu. Murgildu gaitezen Durangoko azokaren fantasian. Eskerrik asko.